Gipuzkoan, hasi direz, dana euskera zemuten, eta horren zurrumurrukin hasi ginen mobitzen. Guk pentsatu gendun, hor zehozerin bihu euskeraren alde. Eta hortik joan ginen. Itxiuzkoen lokal bat, ez dugu gogoratzen zen metro karratu eukiko zuen, baina, ikastola martxan hasteko. Txandaka, umiek erueten, elkartzen ginen hiru bat famili, eta txandaka erueten genduen umiek ikastolara. Hasierako taldien, zeuden persona batzuk. Esaten zuenak, txiki zedire zenien ikastola ondo, baina gero nora zoaz. Dana euskeraz da nora zoaz. Batzuk etzaren ikusten ondo hori. Eta baina, aurrera eruentzan, eta Zaldibarko bat hartu gendun, eta ez dakizen denboran egongo zan, gure etxien jaten, ze, klaro, Zaldibarrera etzan joango azkaltzen. Eta, oso neska maja bat, eta gustora egon ginen berarekin, da guriepe gustora berarekin, batzar gitzitara gehiago juten zan nire gizona, Paul Astigarraga. Txandakatu iten ginen garbiketak iteko. Eta orduen, nik uste dugu generalien andrak ginen. Oten ginenak ikastola garbitzen. Eta, klaro, intzan ikastola handik urte batzutara, potentie. Baina, hasierak badakizu, direz, nondigoaz, zer imiu, zer... hau da hasierako, esaten gendun, hau da hasierako proiektue gu buruen gendukena beste toki batzutan indelako, hau da, eta emozioe.